Ez dugu ulertzen ETB sarritan emititzen ari den Euskalduntze Berantiarra baskonizazion tardiak kalitate kontrola nola pasatu duen. Maltzurkeriaz betetako lan baten aurrean gaudela dirudi, gure historia errotik aldatzeko eta euskara hizkuntza inbaditzailea dela zabaltzeko. Benetan kontrakoa izan denean, hizkuntza inbaditzaileak gaztelera eta frantsesa izan direnean. Dokumentalak herritarrak nahasteko ondo landutako hizkera darabil. Mitoetatik haratago, apaizek orain arte kontatutako historia, euskara asko maite dugu, baina atzean mamirik ez eta ideologia espainiarra gure hizkuntzaren bidez zabaltzen digu. Bertan baieztatzen da, euskara ez zela Nafarroara 3. mendera arte heldu, eta Arabara, Bizkaira eta Gipuzkoara aldiz 6. mendera arte. Hau da, euskara ez dela hemengo jatorrizko hizkuntza. Baina, ETB zertan dabil? Dokumentalak dio Euskalduntze Berantiarra hipotesi berria dela. Gezurra. Aurreko mende hasieran sortu eta Claudio Sánchez Albornozek 1950ko hamarkadan zabaldu zuelako. Hemengo historialari guztiak eta kanpoko aditu asko horren kontra daude. Jimeno Jurio, Estornes, Campión, Barandiaran, Caro Baroja, Menéndez Pidal, Tobar, Michelena, Enrique Kenner. Dokumentalak dio hizkuntzalari, arkeologo eta oraingo aditu asko Euskalduntze Berantiarraren alde daudela. Baina Joseba Baitua baino ez dute aipatu. Non daude besteak? Eta non daude argitaratuta horien ikerketak? Dokumentalak dio 6. mendera arte Araban, Gipuzkoan eta Bizkaian zeltaz hitz egiten zela. Baina ez dute testu bakar bat ere erakutsi. Zertan oinarritzen dira? Eta Santanak dio ez direla euskal hitzik agertu edota gutxi daudela, eta ez da egia. Erromatar garaiko hilarrietan euskerazko hitz asko agertu direlako lurralde guztietan. Araban, Iruña Beleian, orain dela 100 urte topatutako iluna eta txikia. Olabarreko Aitia, San Romaneko Lumbelzar, Gipuzkoako Beltenosis, Bizkaiko Ibilia, baita Sorian eta Errioxan ere Sesenko, Argizar, Lezuri, eta Eliseo Gilek orain 13 urte topatutako 80 euskerazko hitzek ere teoria hori ondoratzen dutenez, faltsuak direla errepikatzen digute. Dataziorik egin gabe, noski. Euskal Herriko Unibertsitateko DNA bankuak dio ez zela 6. mendean populazio aldaketa bortitzik egon eta paleolito garaitik jarraikortasun genetikoa egon dela. Santanak dio mendi altuenek eta ibai urtsuenek ez dutela euskal izenik, baina 5 bakarrik ematen ditu: Gorbea, Anboto, Nerbioi, Deba eta Oka. Eta dio, haien esanahia badirudiela beste hizkuntzetatik azal daitekela. Zenbat dira? 102 mendietan, 105 ibaietan, izen pilo ditugu eta gehienek argi eta garbi euskal izena dute, mendi altuenek eta ibai urtsuenek barne. Eta horiez gain, Santanarentzat zeltak diren 5 horietatik Gorbea, gehienontzat euskal izenai da. Bere osagai nagusia, Orbea, oso zabalduta dagoen euskal abizena da, eta mendi horren magalean dagoen baserri baten izena. Eta goian esan nahi du. Eta Nerbioiren jaiotzan ureta dugu, eta Basaurin amaitzen denen lekua Urbi da, biak euskal izenak dira. Eta Nerbion, Urbion edo Lerbion hitzetatik etor liteke Nerba izen latinetik etor daitekeen bezala. Eta Deba izenean de erroa eduki aldugu, iturria esan nahi duena. Adibidez, Deba ondoan dagoen fuente de, iturriaren iturria esan nahi du. Baldearan bezala, gauza bera 2 hizkuntzetan, eta ez dirudi errozelta denik. Aztarna zelta batzuk agertu izana bertakoak zeltak zirela esateko
froga gisa aurkeztu digute. Baina horrek frogatzen duen gauza bakarra, zelten tresna batzuk egon zirela edota zelta batzuk egon zirela, eta ez hegoaldeko guztiak zeltak zirela. 8 urte barru Lekeition egindako indusketa batean ingelesezko liburu batzuk aurkituko balituzte, lekeitiar guztiak ingelesak zirela esango digute? ETB-ren eta Alberto Santanaren Euskalduntze Berantiarra gezurren gainean egindako lana dirudi. Erromatarren garaiko Erriosako zezenkok eta hegoaldeko beste hilarriek teoria hori pikutara bidali dute. Hemen, garai horretan euskaraz egiten zela erakusten digutelako. Zergaitik ari da ETB euskal interesen aurka?